Gernika Lumoko sarek konponbiderako giltzak mobilizazioa burutu zuen abenduaren 31. Manifestazioa Foru Plazatik abiatu zen, Gernika Lumoko kale desberdinak zeharkatuz eta Foru Plazan bertan bukatu zen ekitaldi nagusiarekin. Urtarriaren 13an Bilbon burutuko den manifestazioan parte hartzeko deia luzatu du sarek. Sareren hitzetan, konponbidean eta elkarbizitzan sakondu eta urratsak ematen jarraitzeko, iraganeko ateak itxi eta euskal preso, ieslari eta deportatuen aferari irtenbidea emateko eta gutxieneko akordio baten bila biktima guztiei bidezko tratamendua eta tratamendu berdina ahalbideratzeko ateak zabaltzen jarraitu behar da. Sarek esan du prest daudela konponbiderako, elkarbizitzarako, biktima guztien minen errespeturako eta presoen etxerako biderako ateak zabalduko dituzten giltzak euren eskuetan hartzeko. Lege arruntak dioen bidetik, hamarkadetan zehar aplikatzen zaizkien salbuespenak betirako baztertuz.